zazpin mila legazio right. jaso, eta kapazez izatea gurekin elkartzeko. Gueskatu dugu. Ordoñan ara bilera batera udaletxera, eta hor elkartu ginen berarekin, eta hor izan da toki bakarra, berarekin hitz egiteko aukera eukidu, ez? Eta hori, os minutu izan right. ziren, o lako zer. Eta gainera, pues fundamentuzko SR ez jo, ez? Beti eztabaidatu dugunean, eske ez daukate argumenturik mantentzeko haien jarrera edo